Gaur beste hiru pelikula aurkeztu dituzte sail ofizialean, batetik Fernando Francoren La consagración de la primavera, unibertsitatera iritsi berri den neska bati buruzko historia eta garuneko paralesia daukan mutil batekin lotzen duen harremanari buruzkoa. Bestetik Los Reyes del Mundo, Laura Morarena, Kolombiako pelikula bat, mutil batzuen bidaia bati buruzkoa, berari mutiloietako bati dagozkion lurrak berreskuratzeko bidea kontatzen du. Eta azkenik, Great Yarmouth Provisional Figures, Marco Martins zuzendari portugaldarraren pelikula, kontatzen du Brexitaren aurretik, migratzaile portugaldarrek nola egiten duten lan Inglaterrako fabrika batean. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. La consagración de la primaverako protagonista erabatekoa da Laura izeneko neska bat, Valeria Sorolla aktoreak egiten du bere rola, eta Madrilera iritsi berritan, unibertsitatera, ba, kontatzen du pixka bat bere bidaia iniziatikoa edo batez ere garuneko paralisia daukan mutil batekin egiten duen harremanaren bidez, ba bere desiren, bere gorputzaren eta nolabait topikoa da, baina bere burua aurkitzeari buruzko historia bat ere bada. Fernando Francok sortu indar handiko kontakizun bat eta oso erabaki bisual interesgarrekin. Nola kontatzen duen historia elipsien bidez, pantaila beltzera nola joten den neskak bi erabaki importante hartzen dituenean eta bueno, iruditzen zait garatu zitezken gehiago pertsonaiak eta elkarrezketen bide zadierazi gehiago beraien egoera, beraien gogo eta beraien desira, baina iruditzen zait Franco daukala konfiantza handia irudietan eta ikusleengan ere bai, eta ordan lortzen du keinu batzuekin eta eszena minimo batzuekin garapena handia pertsonaiena eta gauza asko kontatzea benetan bakarrik beharrezkoa dien irudiekin, eta gero nola erabiltzen duen enfokea, kameren mugimendua, Laura da protagonista erabatekoa esan dut, plano guztietan bera agertzen da. Kamera nahiz eta beste toki batean hasi planoa, plano guztia bera gandik pasatzen dira, eta bueno, lortu duena indar, narratibo eta bizuala handiko pelikula bat, antzezpenak ere oso nahi dira, eta bueno, poza handia eman dit pelikula honekin topo ditea, ze izan da niretzat orain arte sail ofizialeko borobilena, eta poza ematen di baita ere Francoren ibilbidean badalako pelikula argitxu bat. Orain arte egin dituen pelikulak baita ere zian oso zorroztasun handikoa, baina denak hotzagoa, gogorragoak, eta hontan lortzen du festivalean askotan gailentzen dien begira gogor eta krudeloietatik urruntzea, eta egitea kontakizun bat benetan indarra daukana, baina eraberan argitxua dena, eta politare bai, zentzu askotan. Laura Morak kontatu mutil kolombiar batzuen historia, Los Reyes del Mundon. Pelikula hau, lehen aipatutakoaren kontrara, La consagración de la primaveraren kontrara, aurreko pelikula nolabait gai giro sozialak eta lantzen zian, baina beti protagonistarekin harremanean. Dena zian protagonistaren izaera definitzen laguntzen zuten elementua zian, kanpoko elementu guztiak. Pelikula honetan da pixka bat kontrako bidea, ze personaiek bizi duten guztia da egoera sozial bat eta drama sozial bat esplikatzeko bide bat. Pelikulak hitz egiten du lurren jabetzari buruz eta jabetza horiek berreskuratzeari buruz, eta dauzka pasarte oniriko, erdi amets gaizto batzuk, eta irutzait metafora topiko batzuk ere erabiltzen ditu, baina lortzen du askotan irudi oso interesgarretara iristea eta benetan pasarte interesgarria dauzka eta irutzait kontuan hartzeko moduko pelikula dela. Marco Martinsek ere beste drama sozial bat egin du, eta hau asko tematzen da gainea drama hori toki batean eta garai batean kokatzen. Pelikula hasieran esaten du Brexita baino ez dut gogoratzen, uste hiru hilabete lehenago gertatzen dela historia, herriak ematen dio izena pelikulari eta provisional figures erabiltzen du hala deitze zaielako benbeineko egoeran dauden migratzaileei. Pelikula kontatzen duena da batez ere emakume portugaldar batek nola lortzen duen langile portugaldarrak joatea hiri hortara
eta bizkat antolatzen du haien lana fabrika batean, indio jarren hiltegi batean. Hiltegi hortako langileek esaten dute kaka eta odola besterik ez dagoela hor, eta pelikularen estetika nola baita zentratzen da kaka eta odol hortan ez modu literalean, baina bai da erabat iluna, estenak gehienak hau ez gertatzen dira, eta alde hortatik irutzi zait zuzendaria lortzen dula estetika berezi bat historioa kontatzeko, baina baita ere tramak orapilatzen doan enean, ez dakit ez ote den desegiten pelikularen indarra eta salaketa sozial horren indarra, pelikularen barruko, historio eta joan etorri horietan.